Sorkuntza deialdia daukagu, igazbe ataragenduan, batez be, ba, kultur sektorean, ba, sormena munduan dabilzan persona guztiak ba, laguntzeko eta sormena sustatzeko asmotan. Beraz, igaz itzelesko arrakastaukie bane deialdi honek, aurten osta bere atarako dugu. Eta, bueno, ba, gauza izango dela, ba, bertan, 120.000 euro egongo dira, eta 120.000 euro honekaz, ba, 40 proiektu lagunduko dira, hainbat disziplina artistikotan banatuko direnak. Sorkuntza eszenikoa, ikusentzunezkoak, musika sorkuntza, literatura ilustrazioa, hezkuntza proiektu kulturalak, obra bizualak eta plastikoak, beste disziplina batzuetako obrak, batez ere arte digitalak eta abar.